Bermeoko udal zaharren egoitzan bertako egoliarrek ohe barik atzerapen izugarriarekin eta itxaron zerrendetan daudela salatu dio Bizkaiko Foru Aldundiari Bermeoko gizarte ongizateko udal patronatuko presidente eragile den Benito Ibarrolasak. Patronatu honek Aldundiarekin 57 ohe hitzartuta daudela gogorarazi du Ibarrolasak eta itxarote honen ondorioz 40.000 euroko galerak eragin aldirela. Eta jada 15.000 inguru galdu direla. 15.000 euro inguru. Hitzartuta dauden 3 ohe utzik daudela azpimarratu du Ibarrolasak. Eta ohetako bat hilabete baino gehiago dago egoera horretan. Eta itxaron zerrendan dago jendea. Benito Ibarrolasak azpimarratu du gizarte ongizateak ezin diela bermeotar horiei baimenik eman ohea hartzeko eskuduntza Bizkaiko Foru Aldundiarena delako. Ibarrolasaren esanetan eskariaren aurrean Bizkaiko Foru Aldundiak erantzun du telefono bidezko tramitazio baliabideak mugatuak direla, baina Ibarrolasak esan du hori ezin dela aitzakia moduan onartu, itxaron zerrendetan jendea ohe baten zain dagoenean. Ibarrolasak gogorarazi du Bizkaiko Foru Aldundiaren eskumena dela zerbitzu hau, baina bere gain hartu duela Bermeoko udalak eta Bizkaiko Foru Aldundiak ez duela oraindik kostu osoa ordaindu. Hitzartutako oheak ahalik eta arinen betetzeko eskaria egin du Benito Ibarrolasak gizarte ongizate udal patronatuko bozeramaleak, Santi Espiritus Bermeoko udal zaharren egoitzan kalitatezko zerbitzua bermatu aldera.